Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Bideo honetan esperimento bat ikusiko dugu. Esperimento egin ahal izateko botila bat. Puztugailu bat. Balbula bat. Eta alkohola beharko dugu. Esperimento hau prestatu ahal izateko lehendabizi kortxoa moztu behar dugu eta balbularen tamainokoa egin beharko dugu. Gero broka baten laguntzakin zulo bat egingo dugu kortxoari eta balbula barruan sartuko dugu. Orain, alkohola botila barruan botako dugu eta oin botilan alkohola ondo nahastu beharko dugu, bideoan ikusten den moduan. Orain, kortxoa balbularekin barruan sartuko dugu eta botila barruan puztugailuaren laguntzakin presioa sartuko dugu. Nahiko gogorra dagoenean, balbula kendu edo puztugailua eta rapadadan kortxoa kenduko dugu. Eta zergatik gertatzen da hau, goazen arbelara. Bideoan ikusi dugunez, botila bat dugu eta botilan kortxo bat balbularekin barruan sartuta. Beraz, presioa sartzen diogunean hemen barruan dagoen presioa eta temperatura handitu egiten die. Tapoia kentzerakoan, barruan dagoen presioa eta kanpoan dagoen presioa berdindu egiten die. Eta barruan dagoen temperatura presioa sartzen diogunean asko handitzen da. Eta kortxoa kentzen dugunean, barruan dagoen presioa kanpoko presioarekin berdintzen danez, barruan dagoen gaza bapatean partikula txikiak bihurtzen dira. Hau da, horregatik ikusten dugu nola bapatean hemen ez dago ezebez eta bapatean laino antzerako bat dagoen. Laino hori azkenean da alkohola, partikula oso txikiekin. Horregatik tipoak sua ematen dionean, dana sua hartzen dau. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.